maiz errepikatu dizuegu Odre Lorde jainkosa dala guretzako eta gu bere profeta inurri apalak. Hauxe zion Odre Lordek 1969 urtean. Asko ikasi dut 18 hilabetetan nire mastektomiatik. Nire etorkizuna irudikatzeko gaitasuna, nire mugei buruzko ikasgaiek leundu dute. Bizi ditudan minak, fedeak, lanak eta maitasuna bizitzan aurrera egiteko indar bihurtu ditut. Batzutan, beldurrak beste tumore gaizto bat bezala zelatatzen nau, energia eta boterea kenduz. Beldurroiek ahaltsuagoak dira ahotsik ematen ez badidiet. Beldurretik haratago bizitzen ikasten ari naiz. Beldurrik sentitu gabe bizi, idatzi, hitzegin eta izateko itxaron beharko banu, Ouija taula batekin komunikatuko nintzateke zuekin. Ausartzen naizenean boteretsu izatera, nire indarra erabiltzera, nire ikuspegia, orduan ez da hain garrantzitsua beldur naizen ala ez. Min, bizi. Inurriren podcasta, Olatz Merkader eta Inurritegiarekin. Bizi, min bizi. Ta hil arte, bizi. Zelulak dituzu, ugaltzen ari zaizkitu. Podcast hau zuretzako izan daiteke. Zatoz Inurritegira. Bidaia honek negarra, algarak, hotzikarak eta garuneko esgintzeak eragin ditzake. Dogmatiko, moralista, zurruna bazara edota irreberentzia ez badezu gogoko, ez gara podcasta entzuteak eragingo dizkizun albo efektuen erantzule egiten. Kaixo, ikusentzoleok, iritsi gea azkenean minbizi podcast honen azken atalea, honezkeo badakizue baino errepikatu ingo dizuegu, inurri intsektu txikita neka ezin talde bat gehala, minbizian akonpainamentu eta formazioan dihardugu ikuspegi feminista eta eraldetzaile batetik. Minbizia lehen pertsonan bizi dugunei ahotsa eman nahi diegu eta gure garaian guri minbizia diagnostikatu zigutenean ikusi eta entzutea gustatuko litzaiguken podcasta egitea da gure asmoa. Eta bai, ez dugu izkutatuko, pink baina punk gara, minbizia ez delako arroxa, ikaragarrizko marroia delako, baina bizitzaren beste zati bada, erditu, hazi, kaka egin edo hiltzea den bezalaxe. Eta gaurko atalean eta podcast honi amaiera emateko, min biziz ikasia. Eta bidaia hontan izango ditut bide lagun, alde batetik Ane, bestetik Eli, Marta eta Ilargi, hemen maionen bueltan emakume zoragarri hauek, eta baita omenaldi txiki bat mota desberdinetako profesionalak izan ditugu gurekin, denak oso garrantzitsuak eta beharrezkoak, baina hor badago inurri ejertzito bat beti gure gaixotasunan bueltan izan deguna eta dia erizainak. Orduan, hemen bi erizain ditugu maiontan eta beraientzako ere omenaldi txiki bezala atalau. Aurkeztuko zenukete zuen burua labur neskak? Ane hasita? Ni Ane naiz eta onkologiako erizaina naiz. Bueno, ni Elixabete naiz eta orain dela urte bete, bularreko minbizie diagnostikatu zidaten eta hortan nabil, bizitzan aurrea iten, baino, gutxinaka. Ni Marta naz, eta, gabonetan, esan zidaten minbizia deko dela. Eta hemen nau, nire prozesua luzatzen da, purtzu bet, baina baitu, hemen gaude. Ni Ilargi, hauek bestela duela 2 urte edo diagnostikatu ziaten osabailiko minbizia. Eta, hor, zuekin elkartzea, gustora. Vale. Zerbait hortan hasi baino lehen, eta bakoitzak daukagun ikuspegitik, igual zukane ikuspegi profesionalagotik, guk igual jasan dugun emakume bezala, zerbait erakutsi aldigu minbiziak, bai ala ez, oraindik sartu gabe erantzun horietan, edo zerbait erakutsi beharko aldiguke minbiziak? Bai, nik uste dut gauza pilo bat, ez? Hasieran izaten du, hori, esan diten dizuenean, beitu, minbizia dekozu, mundua, jaisten da. Baina gero poliki ikusten duzu, gauza desberdina dauela, bai, ez? Da, en plan de, con la mierda hago abono, ez? Holan gabiz. Ikuspegi hori partekatzen dezute?
Nik ez, ni joain dela urtebete diagnostika ziatenen, nik esateten bezala nere bizie gehau inzan. Askotan esaten diate, bidabarra auketela beste modu batetik, eta oire bizitza zati badala, eta baita hoxe, egunerokotasunen garrantzia aukenai hoxe importantzieta emateko, eta disfrutatzeko beste gauza txikikin, eta hola, eta netzako izan da biziek gehatzea. Osea, nik ez dut lortu disfrutatzea edo urte hontan. Beldur pila bat etorri zaizkit burua, horrekin edo hoiekin bizitzen jarraitzen dut. Eta nire ustez, nire erritmoa gehau zan, eta ez dut ikasi, oraindik ez dut lortu, berekin, laguntzea, ez baino. Bueno, ikusentzule baita ere, aitortu nola baiteko terreno irristakor baten moitze gehala, ze noski gu ez gea Mr. Wonderfulen taza bat, eta ez deu positibismo toksiko hortan erori nahi, ez da gutxigoik ere, ze batzutan badirudi zerbait hona ateatzea edo zerbait ikastea, minbizia daukagun pertsonon gainkarga bat dala baita. Orduan, erabat zilegi dala, kokoteaino egon, eta... Nik gauza hon batzuk aurkitu izkiote gutxi, esan gutxi, baina nik esango nuke familikon maitasun, azkenen bakizula hor daola, baina benetan ikustea edo bizi izan edo izatea, importante izan da lagun artekoa eta hori on bezala. Baina... Bueno, gero sartuko gea pixkanaka horri datzita. Zuri ilargi zerbait erakutsi dizu? Bai? Ez? Nik uste baietz, baina jungo naiz eskubritzen denboakin baita, osabi uste igaro eta geho jun naizela atzea behidat esaten igual hau batea dut eta hau galdu dut, eta hola. Orduan, oraindik erantzun garbi bat ematen zaila. Eta zure kasuan, egunerokotasunean minbizia daukagun pertsonakin lan egiteak erakusten du zerbait? Bere alakotasuna nik uste ez. Bizitza une batetik bestera aldatu daitekela, hori, erabat, goitik bera, eta momentu bakoitza bizitzea. Bueno, nik hasiko naiz, bale? Nire lista txikia botatzen, eta niretzako oso garrantzitsua izan zen, beste egoera hontatik pasatako beste emakume batzuekin hitz egiteko aukera izatea eta erreferenteak izatea. Horrek ikaragarrizko indarra eman zian, eta ja Inurritegia topatu nunean, zesanik ez. Zuek behar hori sentitu izan dezute? Bai, nik uste dut azkenean hori da funtsezkoa, no, ez? Eta niretzat hori da Inurri. Inurri hori representatzen da, ez? Azkenean, karo, zuzauz hor, diagnostiko bategaz, eta esaten duzu, eta oin, zer egingo dut ni honekin, osea, zelan aterako naz emetik. Baina behitu, pues nire kasuan bazegoen emakume batek, eta zan zidan, behitu, aurrera atrako zara, eta zu izan zinen, ez? Eta niretzat, hori zan zen efande, behitu, tio, hor dau, pasako da, eta, bueno, sinestun nun. Eta gero zein garrantzitsua dan, jakitea baita ere, gure esperientziak partekatu ditzazkegula, guri gertatu zaizkigun spoilerrak ere partekatu ditzazkegula, baina bakoitzan prozesua, momentua, egoera eta bizipena, partikularra, individuala dela, eta bakoitzarena berea. Bai, eta errespetutik, hori niretzat da, oinarrizkoena, ez? Errespetutik. Nik uste, dakagun arte ez gala kontuatzen zei behar dakagun konpartitzeko. Osea, ez da, ni gutxin ez oso familiarizauta, konpartitzeko familiakin inguruakin nik kriston sorte euki esentzu hortan, baino ez da berdina. Osea, niko haindik, zuekin nagoen mis inicios, orduan ez dakite, ez dut ezer aurreratu nahi, baino, joder, diferentea da. Zuri, lehenengo pertsonatik bizitako esperientzia hori ulertu dezakezun pertsona bat, o talde bat kasu hontan aurkitzea, eta igual behar hori ere ez dugula identifikatzen, ez baldin badakigu behar hori asetzeko badagola zerbait, ez? Bai, eta askotan da, norbaitek ulertze zaitu, ulertzen du, ez tezula zure burua ulertzen, ez dakit nola esan, ez da? Ez da erantzun jakin badaola edo, baizik eta zure burura ezin dezula kokatu, ez dezula ulertzen, ezin zehala kabitu zure gorputz barruan, eta hori ere... Nire kasun, hau diagnostika hau ziatenen, makume bat jarri zan nerekin kontaktun,
ente hau zalako notiziz eta hola, beak pasatako, minbizia pasatakoa zan, eta orduan behin gehatzeko, eta ni berekin kafe bat hartzea junitzen, hoxe, oain dine honen nire luze-luzekin oaindik, eta zulon sartuta, baina oaindik bidea hasi gabe bezala. Eta kriston pila lasaitu zin, gaina ikusten nion hain ondo, hain guapa, hain, esan nahi dut ez dakitzan, precisamente referente bezala hartu, eta aurre hau zizkinola gauza desente, eta pila lagundu zin. Eta gero baita, nire prozesun zehar, nire diagnostikau, eta hortik hilabetetxo batea, nire gertuko biri baita diagnostikau zien, orduan, eraman deu prozesue gutxi gora bera, 3 batea. Orduan baita, alde batetik asko lagundu zin, aurretik norbaite pasatako batek, baino baita, kimioa, inkluso egun baten, 3 egun berdinen tokau, ez? Orduan, baurren gogunen, zemuz, hau pasa zaizu, hau esan, hau, ez dakit, bizi izan dut ni, baino beste bikin batea prozesu eta pila bat lagunduit. Eta baita, izan da sentsazio bat, etzare inoiz bakarrik, baino momentun esaten dizuenen, ni sartu nitzen zulo baten, eta esaten nun, nei hau nahi bakarrik pasatzen zain mundu, nora etorri zait hau nei. Eta momentu hortan, 3 batea zan, ez, hemen bat baino gehiago gare, baino hemendik atein bargea, eta indarra bezala eman ginen, bata bestekin. Orduan batea bezala, eta pila bat lagundu nei horrek. Bai, baina alde batetik, ni pentsatzen ari nintzen, hori bai gogorra dala, ez? Zer ni baneukan nire lagun bat, aritze ditzen zen, eta ni, bera bazegoen 2 urte ja karzioma bategaz, eta, niretzat izan zen, kriston apoioa. Baina, karo, azkenean badakigu minbizian dana ez da polita eta ez da la rosa ez da, eta, karo, aritz hil zen, ustaian, eta niretzat hori izan zen super gogorra. Niretzat hil zen lagun bat, nire gaixotasunarekin, eta nire apoioa. Orduan, hori irakatzi ditu bai minbizia, en plan de, bizitza da oin. Eta gaixotasun hori ez da txantxa bat. Eta ez da la rosa, eta dana ez da polita. Eta hori bebai gerta daiteke. Orduan, ostia. Prozesua elkarranatzea oso potentea da, baina gauzak txartu ateratzen badira, ostia. Salir de ahí gorra da, eta hori bebai da prozesua. Zuek ospitalan bueltan zenik alako kimio kuadrilla bat egin nun. Ez ginean lagunak, ez ginean aurretik ezagutzen, ez ginean ezer, baina gutxi gora bera, astero, edo 15 egunetik behin, pertsona berdinak juntatzen gineanan 6ko gela baten. Ikusi dezute zuek olako kimio kuadrillak eta sortzen edo ze harreman sortzen den gure artean? Bai, askotan. Adibidez goatzen naiz, ostiraletan elkartzazan emakume talde bat, bularreko minbizia zutena danak, eta kriston harreman aita zuten elkarrekin, eta tarteka pasatzen da, baten ingresatuta dago, eta besteak bisitan datoz, edo logela elkarbanatzen duten pazienteak, eta gero elkarri bisita egiten diote, eta nik uste dela oso importantea, ze azkenean guk munduko empatia guztia jartzen saiatutare, ez egu lortuko bestearen azalean egoten. Ikusten dugu egunero zer dagon, baina ez dakigu benetan, zer da horre egotea. Pentsatu ezakegu, imagina ezakegu. Eta askotan hanka sartzen dugu gure bai lagundu nahi dugun horietan, ez? Txapeldun, ez dakize, txapeldun, ez? Hau, ez da, karrera bat, ez da ezerre, ez? Inorkezu erabaki hemen egotea, tokatu inzer puta mierdau, eta behar detena da pixkat, ulertzen dagoen norbait. Bai, hortan nik usteet, nik dakaten esperientzia mitza da erizainak txalotzeko modukoak diala, zuen lanaz gain, pertsonalki ematen diguzuen hori, edo nahi behintzat eman didaten hori da, aparta hitzez, ez dakatitzik eskertzeko zuek, zuen erizainekin alako harremana izan dezute? Nik adibidez baita kriston rekuerdo naukete erizainena, nik kimioa hasinun oso modu, esan barde dola, traumatikon, asko pasatzen zaiela, baina nahi farmako batek reakzioa inzin, eta kriston gaizki pasanun, egun hori izan zen, eta gero ez nun lortu beste kimio guztitan lasai juten.
Gero egie da etzila erreakzioa berriroin, baina ez nun lortu lasaitzea inoiz. Nik ikusten nun igual nire ondokoa liburu batekin, erdilo, ni ezin nitzen ez da apoi hau silloian respaldon. Osea, oten nitzen, bost, 6, 7 orduk, hola, tentsion. Eta eskertu nun pila bat, ja pixkate zautzen ziaten, erizainek edo auxiliarrak bai, eta farmako hoi ematen hasten zienen, pasatzen nun gaizki lehenengo 10 minututan. Neukelako rekuerdoa, besteare hasieran emantzilako reakzio, eta orduan, bazekiten, 10 minutoietan, nerekin egon bartzuela. Hau da, ez eon sin mas, baina nik pike erabiltzen hon, orduan esate ziaten Lixabete, gaur tokatzen zaizu luzea, eta solaret farmako hau tokatzen zaizu baita, eta iruditzen zaizu 10 minuto horietan aproetxoko duk kuraiteko zurekin eoteko, eta bai. Eta tortzezien, eta nire historia zekiten nik uste danak 10 aldiz. Nola diagnostika, nola nota honitzen bult, danai berdine kontatzen nien, baina nik beharroi sentitzen nun desaugatzekoa eta aztekoa. Ne honitzeiten eta bapaten ja makinitak sonatzen zon, 10 minutu pasata zeren, eta esate zeden jazta. Gaurkoa, indezuta, nila gehatzen ditzen, kriston lasai. Eta erizaina, balimazeon ikasle batekin behin eukizola hola detai akordatzen naiz erizaina eta ikaslea batea, eta erizainak eukizon urgentzi bat justu nire 10 minutu horietan. Eta, ikaslei eskatu zion, nerekin eoteko, itzeiten baina behar nun 10 minutoietan nerekin eotea. Ez dala asko eskatzen dezuna. Nik uste nun ez gero egia da, esaten nun egia da ni bezala, danok daudela, baina nik behar nun, eta batek edo bestek edo auxiliarrak edola, baina sesio guztitan eukinitu nire 10 minutu horiek, nire betiko txapa, berei kontatzen, berei, beti holak, beti aurpegi honakin, eta niko eskertu nun, ez dut aztuko. Ze utzi zin tratamendukin aurrea iken eta pixka lasaitzen horrek. Emate ziaten seguridadea. Ze pasatzen bazitzaian, banekin zeola hor eta inbartzila eta ondo jarri behar nitzela. Eta kristona, eskertzen dut, bai, pila bat. Ez que situazio guztiz vulnerable baten gaude momentu hortan baita. Aparte ez dakizula ze pasa bertzaizun. Ez dakit lehenengo aldian o errepikatzen dan, bildurrengatik igual du. Akojon hauta zaude. Eta eukitzean horbait hor mugitzen dakin eta gona zurekin. Ostras, nigo horatzen naiz bai erizainakin, eta baita, etzaitut herriko erain izena. Baina, operazio esteko unidad post-anestesia, ezakit oso ondo nola da. Despertar edo esaten dutena, ezta? Bai, nigo atzen naiz, nigo nintzen hilerokoakin operaziora. Aparte, nola, oan izan bertan, esnatutako ezin hitz egin. Karo, niri biluztu intziaten operazioan, eta nik nahi nien esan, jo nintzen libreta batek, baina libreta ere kendu ziaten. Orduan, karo, saio kontara drogador, haciendo gestos, eskatzeko, me una puta libreta y un boli, hilerokoakin nagola bisatzeko ez dakizer, eta tokatu zitzaidan, adineko handra bat, kriston esperientzia zekan horren unitate hortan ez, eta kriston goxo gainera esnatu nintzen amets gaiztokin, ez dakitzea amestu nuen, baina oso gaizki esan egarrez, un despertar traumatiko el mío también. Eta guatzen naiz, claro, inbardezu txixa kanporatzeko dena, eta nik ezin nun. Ezin nun, eta intubatu dezakin dola esaten dan, ez? Sonda jartzeko apunto nintzen. Eta bera orden guztia menga lasa y tal, el puto detalle de cerrar la cortina, tío. Txorrada bat. Baina aurreko aia jartzea hartzegola etorri zan, desan zion, venga, vamos a intentar, esto, eta gertutasun hori, momentu hortan zurekin daun pertsona medikua da, zure seguridade bat, tal, dakina, nahi dezuna. Baina erizainak eta daudenak hor, apie de kañon zure ondoan momentu horietan, eta gaina, tokauza igula ez dakit, baina nire kasun pandemian gatik eta hori dana lehen hau sobrare akompainatekin edo baita altzen unjun, baina tokauza igu baita epoka bat juten zinela bakarrik, eta orduan azkenen zien, beraiek familie eta oso harropauta. Bai. Orzuek profesional bezala nabaritu dezute desberdintasuna gu bakarrik edo akonpainatuta juten geanian, zein izaten den gure egoera edo... Hombre, igerri gertzen da azkenean, ez? Bakarrik jutea eta berezekin ikusten lehenengo aldi horietan. Beti ematizu konfiantza maite duzu norbait ondoan eukitzeak.
eta, bueno, intimidade puntu hori ere bai, ez, konpartitzeko, norbaitekin, eta orduan, bueno, bai, azkenean, guk bagenekin lan gehiago egin behar genula olako egoeretan, desde luego. Asko azpimarratzen naizate eta nire listan nekan keinu txikilean garrantzia, ez da? Askotan hemen Iker Badiolak ere aipatuzun mediku baten erraminta potentena dala aulki bat bere gaixuan onduan esertzeko, ez gehalako barrakode bat, hor pulserita damakigu eta neri biziak erakutsi diten beste kontua da, keinu txiki horietan zenbat maitasun da hon, ezta? Maitasuna ez dala askotan ez kanta bat, ez adierazpen hola oso potolo bat, baizik eta diala kroketa batzuk, ze dana asko zobea da kroketakin, hori ere behin da berriro errepikatzen dut podcast hontan. Edo salda bat, edo mezu bat, edo kanta bat. Bai. Izan dezute holako momentuik zuek? Bai, behitu ni. Kimio eta gero, beti etortzen zen lagun bat, emoteko, bueno, hasieran izan zen Walking Dead. Baina gero, bai, pentsatzen dugu, hobeto izango litzatekela Walking Life. Eta, hori, kimio eta gero beti etortzen zen, nigaz, ibialditze bat emoteko. Imagina, batzutan nengoen, en plan de, zuri, ezein dut gehiago, mesedez, eta bera gainera aurden zegoen. Izan zen super polita. Baina, bera esan zian, bueno, pues, ezin basara mugido, behitu, alantzago gara. Eta azkenean, egunero lortu genuen. Eta hori izan zen, en plan de, que guapo, tío. Pues, hori. Bai, gauza txikiak. Nei lagun batzuk igual, o paseon edo pasatzen bazien nere etxe azpitik, bai batzuk eukitzu zuen detaia, ze, bueno, azkenen nahi toko zitzaian, negue, pandemia, ez dakizia, orduan neuken beldurre oztea, kontagiatzea orduan, egida, etxen egoten itzen denbora askola, esan nahi, bendun eta hola, eta, bueno, beldurre oztea, COVID hartzea, gero defentsak ez dakize, bueno, eta, igual, bat paseatzea irten larun baten, eta igual idatzi. Atea momentutxo baten, lehioa, behintzat agurtzeko, eta holako detaile, guantxe, zure txazpitik hainez pasatzen, zemuzare, bueno, detaile horiek, nik adibidez hoi, rekordatzen detela hola politxo bezala. Niko hain didakart, lagunekin ziaten bideo bat, izan zen klaseko lan bateako, eta zan gauero, bakoitza zeon tokitik, konfinauta bakoitza beretzen, ilargia bidea pasatzea 5 minutu eta kanta eta itzea. Ez dakit horren arira ze bideo intzuten, noendik ez deteuki bideo bario ikusteko. Ahí lo dejo. Horrengo baten igual zuekin ikusiko ez batea denak. Nik abiez, nire lagunei gaur nik jantzita dakaten kamiseta oparitu nien, ze gaina pandemia garaian launak elkartu gintezke bakarrik kalean eta izan zen oso gogorra, gora bihotzak asko maite zaitut, eta nire azken kimorako egunean beti iriste ginen berandu, eta nire bikotea zemenga baina guazen da berandu iritsiko gadigo baino, ze handik 3 ordu laurden falta diata. Atera ginen garajetik eta zeuden pankarta batekin denak zain, altza potorrue, eta denak kamiseta hau jantzita, ez da? Orduan, bueno. Nei, barkau. Bota. Nei, azte naiz pixatu hain gogorazten ditutola detaiek eta hola, baita batzuk oparitu ziaten hasi barnitzenen harri batzuk, benetan harritan eta pentsatzen zuen, ni lehen hau nintzen pixkat anti-todo. Osea, esan eta hain naiz, con todo. Nire bai. Osea, baina poltxon dauzketarri pila bat, kiston pixukin jute naiz, baina hain dala 2 egun izan da jarri betea, eta horreuki ditut nire jargek kargatzen. Obviamente. Orduan boixe, neuken lagun bat muy de piedras, eta behitu, nik hauek ematizkizut, zutan pentsatzen hartu ditut hau ez hauek izan barri on inbeharri zuenak, esplikauzin nola zan asuntoa, boi egre jaso nitun. Hau, tema familiar eta hola, baita beste historia batekin, baina baita hartu nun. Eta gero ja beste azken detaile bat esatetela. Bueno, hemen ere mutile, al que le quiero muchísimo, beti izan da anti-tatuaje, anti-hola pixka deetzaizkio gustatzen, eta bueno, egon da nerekin ondon beti, osea, cuanto más calva y más blanca está, es cuanto más guapa me ha visto, baina hortaz aparte, bai esatezin, hau da nabukatze zanen nerekin tatuaje bat inberdola, ez dugu inoa indik, baita esamarra duket, igual gogora ezin beharko diot, baina netzako baita... Estekota astuta. Eliren bikotia, mesedez, tatuazia. Bai. Erabaki ez zute ze tatuatu berde zuten, edo? Ez. Hoi baita asuntoa zenik esatet dala gauzat etorri martzaitena. Eta hoa indik etzait etorri. Bueno. Baina, hoxe, zeiten diot eta ez to nahi hola asko entzu, baina etortzeanen, pega, Baina, bai. Hoxe, hoi baita. Antxe jungo pankartakin. Hombre, pankartakin altza potorru eta dena,
Gero, beste gauza bat gertatu zitzaien, hilea galtzezunen eta oso fuertea da, eta kriston amorra ematen du gaina esaten dizutena ze guapa zauden, eta hori, porque bakigu oso guapa gaudela, baino ez gaude. Baina guk ez dugu, bai. Batzuk bai. Batzu bai, bai. O ez dakit drogan eraginez da, baina Bai, pibonexika bihurtze gea, eta ikuste gea, superrondo. Baina guk ez dugu erabaki. Igual hoi da. Bai. Eta nolabait identidadea desagertu iten da, gure identidade propio hori gure hile guztikin batea, eta era berian, sentitzen itzan, eta bere igual drogen eragina izango da ez dakite, baino beste nere goera berdinan zeuden beste emakume askon aizpa bezala nitzala. Eta inkluso argazkitan, antzekotasun handia nabaritzen dut, bata bestiakiko. Bai, holanda, baitu, lehen apito dizuet, behin aizpak deitu zidan esateko, Marta, baina, a ber, zuk agertzen duzu inurriko sapian? Eta nik esan nien, zein, zuke ba, hori egin da zegoen ja, benetan ez, begiratu ondo zeu zara. Eta ni begiratu nuen eta pentsatu nuen, ostia, egia da, agian antza dekogu, baina ez nintzen ni, baina holanda, no? Holanda bezke azkenean, ia, no? Guztiak gara... Bai, eta gero, erreferente potente batzuk niri adibidez, Inaxi gure 88 urteko inurri segurarra, esatezu, olako emakumen genealogia behar dugu, ez da? Bai, niko esaten nun lehen hau, esaten ziatenen, honek pasauzon minbizie, eta nik nire lehenengo galdera beti da, ja, noiz, hain dala la urte oso ondo dau, eta baina adibidez bere kasun, ezakit, hain dala zenbat urte pasazola? 30, nik esat, nik bea bezalakoa baina ez izan. Eta ikustezen duen gimnasion ergometron gainea? Bai, kirola, bai, oida, aktibidadea baintzatetzaiola falta eta atope. Eta gogoar ez. Ez. Eta gero zen naturaltasunekin, guk igual hartu ditugun erabaki batzuk ez bular bakar gehatzekoa eta da, berai baratzian atxurrakin ibiltzeko ez zetorki joan ondo protesila eta zertako, ez da? Oso... Bueno, momentukoa bizitzia, honeako eta txarreako. Podcast honen bueltan, kontatu dut behin baino gehiagotan, bisitante bat azaldu zaidala eskuin bularrian, ez orionez onbera da, eta ez da ezer txarra, baina nola bizitzen dian, ze ansiedadekin bizitzen dian momentu horiek, ez da? Orduan, zuek ikutze zeate, ez zeate ikutzen, nola da makizue beldurrakin harreman hori, Odre Lorde bezala bildurri gabe... Eote itxoin berko bagenugu uija bat erabili beharko genduke, pa komunikarnos desde el más allá, edo... Ez dakit, ni egia san ondino nau prozesuan. A ver, nik esaten dut, yo Sara como una manzana hasta que se demuestre lo contrario. Baina, claro, hori, gerta daiteke, ez? Eta, beldurra, ez dakit beldurra den, baina beti zauz adi, ez? En plan de, egin behar dut, pues, adibidez, jo que se, nik uste dut azkenean egiten dituzu gauza pilo bat, badespada. En plan de, pues, ona etortzeko, ez nengoen oso ondo, baina, da, en plan de, a ver, Marta, tia, aprobetxao. Egin behar dozu, esperientza hori, noiz biziko zara berriro, noiz biziko duzu berriro. Egin behar dozu, holan, no sé, beldurrik ez dakit, baina... Hemen beti deko zeo zer, ez? Esaten, aprobetxau, ez dakizu, noiz erako izan gara. Baina galdera bat, zenbatetan irudikatu duzuen buruak Juego de Tronos hor Daenerys da Targaryen dragoian gainean zu ematen guztiari Drakaris eta infernua, eta gero ez da gertatu. Ja, ez dakit. Ni urte honetan, ia egunero. Bai, nei beldurrekin bizi naiz, oraindik pentsatzen dut baita denbora gutxi pasau dala, eta pentsatzen dut baita jungo zaitela beldur patologiko hau pasatzen. Ze pentsatzen, iruditzen zait beldurrekin bizitzea normala edo, gurekin batea etorriko dana, baino puntu bat arte. Orduan, nik egunero palpatzen ditut nire titik 10 aldiz, eta iruditzen zait gehiegizkoa. Lehena komentatu bezala, ni atzo junitzen konsulta batea, deitu inun, ze beharra neuken, nire meikuk beak palpatzea eta beak esatea dana ondo jarraitzezola.
Baino, kostatze zait, inkluso hori sinistea. Esaten diatenen dana ondo haula eta saiatzeko lasaitzen eta aurrea iten, kostatze zait. Eta inkluso beak eta dan esatezin joa. Ansiedade hoi etortzen bazaizu palpatze horrekin, inkluso zu oso kontrolauta zaude momentu hontan eta guk ondo zaindu barri zugu eta inkluso ez palpau. Orduan, nun dau puntue. Hori, kasualidadia atzo, galdera hoxe behain nio nire onkologai, zeni pasan itzan, egunean 6 orduti behin titila ikutzetik, susto bat izan nun, eta pasan nun ez ikutzea, bildurranek alako. Orduan, onkologai zintzo esan nio, bizi naiz kagada biba, orduan, egunean 4 aldiz ikutzetik ez ikutzea, nun dao arrazoizko puntu bat, eta esan ziten. Hilabetian behin, eta hilerokoa baldin badakazu ez talan ere kasua, hilerokoa pasata geho. Orduan, hori. Bai, ni saiauko naiz. Vale. Saiauko naiz, nire bai. Nik uste hoi importante dela, saiauko naiz eta saiatzea, fede kontua ere pixka bada. Esan edet, obviamente, behaia medikuak eta dakitenak, eta konfiantza hori euki behar da, baina konfiantza kontua ere bada, ni batzutan ere buruai, ateatzen nintzen probatik eta emaitza jasotzetik, eta de acuerdo, emaitzak igual la hostia diala, baina nahi pasau izan zai gurasoak kriston pozikion, da nine arrezatea. Eta joder, jergize pasatzea. Si pozikion bergea. Ja, baina nik hau digeritu behar dut, Eta oraindik ez dakit esaten hori ondo nola itean, baina nik ulertzen dut esatezuna, eta fede kontua pixkate badala. Eta hori azkenean hitzeitea medikukin, zurekin hor dagonakin, eta beraiek ere konstiente izateaz, ze lanketa eta ze harreman dan laguntzen dona medikukin eta profesionalekin dakazun ordun, zu guzti hori aliketa beren eramateko eta sinisten ikasteko oso importantea dela. Oso importantea. Eta humanoak izatea. Nik uste aldi berean ere, osasun langileok ematen ditugu erramintak beti, gora galea dakazu, emango dizugu zehoze gora galearentzako. 1000 gauzetarako erramintak dazkagu. Baina horrelako gauza kudeatzeko ez, eta psikologia bada nik uste onkologiaren arloko oso gai potente bat ez, oso indartsua. Eta azkenean erabat zilegizkoa da horrelako beldurrak eukitzea, noski patologiko bihurtu daitezke, baina eske zoz egin behar da ere laguntzaren bat eman behar da beldurroiek bertan horre ez egoteko. Asterokiko ez zuen analitika bat, ezak izen baterotak bat, eta psikologarekin kontsulta astero zergatikan ez. Ezin gendu podcast hau amaitu Urkullu jaunari eskatu gabe mesedez, psiko-onkologia zerbitzu duinak, Sagardui anderea, behar ditugu, zuk ikuste iguzu hemen oso maja eta oso, baino eske barruti gaude, como las maracas de matxin. Txasuna mierda. Bai, eta seguru gaina, erario publikoai ikaragarrizko dirutza aurreatuko joula, gure osasun mentala gehiago zaintzen baldin bada. Ezta? Ni ilargikin bat nao, nahi esan ziatenean dana ona zala, nehar saio bat botanun, laun guzti jai deitzen hilen ondo neola esan ez, eta dana pentsatzen zuen hiltzorian neola, klaro, nehar baten neon. Eta gainera zuk ez dezu ondo ulertzen, ni momentuan ere nun oso ondo ulertzen. Ni bai, txika. Ni momentu hortan nengon, ez dakit. Nik ulertu bai, baina ez duzu sinesten. Osea, azkenean, hainbat, nire kasutan, hainbat berritzarrak jasota, ze, klaro, batean esaten dizute, ez dana ondo da, otak ondo da, ni geratu nintzen, ni eta bikota geratu ginen en plan de. Ondo. Jendean, plan, zorionak, ze ondo, jo, behitu. Eta ni, pues, bai, baina segertatzen zaizu, ez hauz posikala, posik, bai, baina realista naz, osea... Nik oaindala ez asko bukau nula tratamendue, antigorputzekin eta hola, eta konsulta eukinun eta oaingo notizik, oaingo behintzat, onak izaten nahi die, eta amakin neon egun hortan, eta atea onkologikotik, eta gero bai behai bere launek, onei nerek ez, jazta ezakize. Eta amak eta nik esaten genuen, eta beti uste genuen ezai, cuando llegue el día en el que iristen da egune, eta sentsazioa da, como si sigo como flotando como en otra... Ez dakit nola esplikau. Nik uste pixkat iritsine digula lehenagoko egoerara. Eta aurreko egoera hori, igual ez da iritsiko. Nik dauket beste detaietxo bat, hau danakin hasi nitzenen, prometitu nien, bai gurasoi, nire aritzen gurasoi, eta aritzei, 6ok bazkari bat, esaten nien.
sendatzen naizenen, osea, os voy a invitar al mejor sitio, ez dakize, bueno, ba, oaindik ez da iritsi egune. Ta zeba ez da iritsi, ba, ni oaindik ez naholako prest. Ez naiz sentitzen, osea, nik hasieran uste nun iritsi hartzala, bueno, notizio ona eman, ja, remision, ez da, eta ez da iritsi momentue. Beti luza hoiten dut, baina esaten dut, lehen mamografia urtebete pasatakon, lehen mamografia eta gero, ba ordu ningoetela, bazkari hoi. Ez dakit, iritsiko da, iritsi behar da. Baina oaindik ez detin, eta ez nau prest, zelebratzeko. Eta pixkat bataz bestaldea begira, nik askotan galdetziot gure buruei, ze gu juten gea konsultatara oso zaurgarri, montatzen ditugu batzutan numerito batzuk erabat zilegi, osea, ezaguna dia, ez dakit, radioterapia makinakin ostikoka eta enpelota pikada onkologiko tikorrika aldein duten inurriak, eta da super normala. Zuek, karo, guzti hori ikusten dezute, bizitzen dezute, lasaitzen gaituzue, baina pentsatzen dut hori zuentzako ere motxila bat ere izan daitekela. Nola kudeatzen dezute zuen osasun mental propioa? Hori ez egun horrek erakusten inongo momentutan, eta uste pixkanaka erramintak hartzen zoazela bizitutakoarekin eta barrez. Ez zinezkoa dalako azkenean, egunero tratatzen dituzun ezak izan pertsonen kasuekin jutea bizkar gainean. Horrek ez du esan nahi inondik urruntzen zanik behaien gandik, ez ezer, baina denborarekin ikasten zoaz. Nola nik uste bakoitzak bere modura egiten dula, ez batak kirola eginda, edo isiltasunera joan da, edo ez dakitez bizipen hoiei, buelta pixka bat eman da, eta honen ateratzen bizipen bakoitzetik aldala. Nik uste, ez dakite, botakoet ideia izi, kai, no? Koste bat dela ere bai sinistea ja ondo nago. Osea, ziurtasun hori ikasi eguna aldegun bezala, ez eukitzen, osea, azkenean ziurgabetasun egora baten da. Konstantemente, momentu batzutan gehiago, bestatutan gutxiago, baino, osea, ja la seguridadesa de nahi dena ondo jongo zait beti eta nahi hau etzait pasauko. Ja daukeu. Osea, ja ez daukazu, ja pasatu zaizu orduan. Gero berriro sinistea etzaizula pasako, bazuk esan ezun bezala, eske, igual lasainago, baino realista naiz. Orduan hor, balantzan undagon eta notizia honak zer dian, pues obviamente notizia honak zer dian badakigu. Denok eskertzen dugu, eta badakigu zer dan. Baina momentu horretan pozez da igual inminentea, osea ez da bain derrepentea de puta madre jarriko naiz, eta ya dena pasa, osea ez dakit. Nik uste, gaizki gotea puta da, baina gaizki zaudenen bai, zoragarria dan arren, zure aldetik, ostia, inbar dezulak eta bat ondo joteko geho, eta hoi batzutan pazientziakin inbar deu. Ez dakit, gusten dan ritmo hori kanpotik bai añerrez, igual batzutan espero da momentun ja ondo dengo zehala. Eta, ez dakit, simaz, Nei, beldurre edo pena ematen dit, lehenauko bizkarreko tiroi bat, zein dut, zein gonun, ze gestu txarrin gonun, pixkatetxoin behar dut, ez zait pasatzen fisioa junbar naiz, nire mentalidade noain paso guzti horiek ez dare. Orduan, ozein molesti, ja, zehoze eskapatzen nahi da hemendik, baino, eta bidau barra diate, eta ematen dit pena, hau bizi izanak. Beldurra ematen dit, beldurra hauek ez jutea. Eta beti ibiltzea eozein molestikin al limite. Ni hortan nabil oaindik pixka eta gutxinaka. Nahi dut, oidala lehenengo pausua ez, eta baino, eta bai, batzutan eta laguntza eta psikologia eta nik uste importantea dela. Nik uste oso politia dela esatezula hortan nabil. Osa, ni igual hemendik 3 hilabetea, bi urtea haitzet podcasta eta esatetik argizi hostia esan zenun. Eta eske, sentsazioa dakate bai, osea, nire 2 urteagoak izan diela pixkatola. Osea, igual lehenengo 6 hilabete pasazianen nik uste nun de puta madre neola. Eta gero gaizkio naiz berriro, eta gero behizia ondo. Eta igual baita denboak eakutsiko digula nik uste jongo da sentatzen. Eta nik uste konfiantza pixkate ukitzea gure burungan, ze hostia bida, ze mentxe gaudela. O igual lan hori ez deu sekula bukatuko, ez da? Bizi guztia pasako deu bide hortan, ez da? Nik uste dut azkenean ikasi behar dugu, montaña rusa honekin... Dragon Cancer gazteleraz, metafora hori. En plan de, pues, amigas, hori da dekoguna, no? Bueno, beste kontu bat neukan ere listatxuan, ambivalentzia eta paradojak.
ze gaizki naon, ez dut zaintzen, ez dut lan ikiten, ez dut produzitzen, nire buruai baimena ematen diot, deskantsatzeko, pentsatzeko, pasiatzeko, ezerreziteko, eta dena ondo dao, ez dut energiaik jartzen apenas ezertan, eta ze ondo naon. Bai. Olakoren bat? Baitu, ni aspalditik nahi nun ikasi, nire gustatzen zait pilo bat ikastea, eta batean bai pentsatu nun baitu, orain edo inoiz ez. Eta, pues baitu, prozesuan nago ondino, eta hori, pasaden hilabetean hasi nintzen kriston formakuntza, eta superposit nago. Bueno, izango da, 3 urte, eta, bueno, ni elkarrizketa bat egin nun, eta esan nion, baitu, ez dakit, modulo bat egingo dut, edo 3, edo agian asteburu bat bakarri, edo 3 urte, baina baitu ni, vamos, gozatuko naz, fijo. Nei pixkat, erizain bezala lan iten dut, eta paroi hontan, egie da, punta hona izela kurtso batzuk eta ikea, modo repaso eta hola, eta hoi esate, hoi azkenen niretzako, eta bize bueltatzen naizeneako, eta bestela, izango zan gauza bat, igualen nukela olaingo hain serio bezala, hain gehau, eta egie da baita, dauketela gogo pila bat, lehen hau itxen una behize berreskuratzeko. Osea, nik lehen hau adibidez zunbaiten nun, nunca mejor dicho, me daba la vida, musika, ez dakiz, me encantaba, baina oaino haindik, ez dut, hoen naiz bueltau horta, baina da pixkat, oaindik ez detelako kendu peluka, eta ez dut, inoiz izkuta hau, ez bimizina, ez pelukana, erakutsi diet nahi zuen guztiri burusil honen, no me importau nunca, baina egie da, lehen hauko aktibidadeko haindik ez ditutela berriro berreskurau, eta pena emate diate. Noiz izangoa, kentzen desmelenatzen nahi zenen, mendik hilabete batzuta. Eta bazkari hori. Eta bazkari. Bai. Plazerrak. Ze plazer deskubritu dituzute gaixorik zaudetela? Plazerra. Bega, ni bat. Ostoak nola moitzen dira naizeakin. Lagun batekin kafe bat hartzen nahi naizenen euski karpegin ematen ditenean, ze goxo naho eta ze gustoa. Nik egia esan zentzu hortan, eukiez sortea, nire gorputzak eta igual nire prozesuak baimendu diala, lehengo bizitzakin bastante aurre egitea. Orduan ez dut horren beste renuntzia behar izan beste plazer horietara edo. Egia da, komentatzen genuna, barkasik ekristan geratzen. Katua ere gelditu altzaigu azkenengo kapituluan. Oain bueltatuz aurreko galdera etorri zaitena, ze onura nire kasuan plazerra baino, igual zilegitasuna gaizki egona nire buruai permititzeko. Ze jende guztik ulertzen du. Gaizki egon daikezula, eta igual gaizki zait beste gauza baten gati, baina minbizi haukezut orduan. Eta egia da hori izan dela, como un arma de doble filo, porque nire burua ez dut gaixotza hartu nahi izan. Ez dakit, oso azkar. Ez gaitu definitzen horrek. Ez, orduan, ez dut kapa horren azpin sentitu nahi izan, baina bai eman dian onura izan dela, permititzea edo inguruko kulertzea baita momentu batzutan que no estaba. Eta igual horrek ere, pues, utzi disfrutatzen gehiago bizitzenen nintzen gauzetaz, igual ez placer berri bat, baino bai lenguak bestera batetara bizitzea. Osea, niko lekustet. Bai, nik bai, deskantzatzea. Osea, kantzatzetan nau, behitu. Osea, deskantzau. Eseri hor. Osea, eta, klaro, umeekin, lanakin, osken... Bueno, baina berdin da, aitzaki bateko zu, ez? Eseri hor deskantzatzeko. Eta oin, batxutan pentsatzen dut, en plan de, eske ez dugu behar aitzakirik, tio, deskantzatzeko. Osea, ze lokura da. Iraultzalea dan, atxedena, Behitu, produzitzen, ez, batxutan deskantzatu behar dugu. Bueno, ikuste izuet horritan idatzita dakazutela listatxoa, zerbait ahaztu dugu, zerbait eskapatu zaigu, komentatzeko zerbait geratu da. Nik gutxi gora bera dena esan da. Honekin pixkat jarraitzeko eta beti esatetena, nahi batzudan esatetena, nahi hemen
lehen hau esaten nuen bezala, el Grinch de la Navidad bezala, asuntontan, plazerra nik eskezdete zer aurkitu. Oaingoz, benetan, nei hau etorri zitzaianan, nere ustez, nere momentuik onenen, ez dakit pertsonalki, lanen, fisikoki, ez dakit oso ondo aurkitzen nintzen, netzako izan zen putada bat, eta ni bueltako nitzeke, lehen hau esatezen nahi deu lehen haukoa bueltako, eske nik uste bai ez bakit ezin dela, eta ikasi barra hauket honekin aurrea iken. Baina netzako izan da faena bat, eta ez diot, oston mugimendui edo errekan soinu ez diot nik oaindik ezer ona abiau. Nire lehenauko kaosa. Eta nahi ez iritsi tokita, porque ando estresada. Nik horrean nahi de buelta. Nik egiari zor, ostuana drogatutan momentu baten izan zapaita. Ez dakit. Kafe... Egia da onurak ez diala zertan romantizta, osea, nik uste lehenengo galdera, badakit ez dela hortik juntzuri erantzuna, eta lehenengo galdera oso zuzen egin dezula. Enez batzen oso ondo nola. Kimo brein. Baina, esan dezu, onuraren bat atera egun, ala atera behar dan. Gauza da atera, ala ez ateratzea, baina eske pila daude ondo, osea, ez da atera behar. Eta, osea, nik kriston plazerra emate zuen zuteak sintean. Neri ere, Eli. Osea, kristona. Porque usted gaina, sentsazio oso konpartitu bat dela, nahiz eta beste gauza batzuk ere hor dauden, osea, denok momentu baten besten bizi izan degula bakoitzak bererara, eta eski benetan iritze zait oso potentea, eta esateko, mokoa, osea, bueno, benetan. Bukatzen juteko, reel bat, rankinak eta listak eta itea inurrin asko gustatzen zaigu, ze erakatsi digu minbiziak pastel eta Mr. Wonderful taza bat izan gabe. Lehenengoa, autoezagutza, ze bidaiarik zirraragarriena barrurantza egiten dana da. Nork bere burua zaintzea ez da masaje bat ematea hilabetean behin. Gure burua zaintzea bizitzeko modu gisa. Sare baten parte izatea balioestea, baino sarearen parte izan eman eta jasotzeko. Erresilientzia eta onarpena egunero daukagunarekin ahaldegun ondoen, eta dena aldatzen da. Oraina bizitzea baietz, zaila ala erreza, baino momentu hau da daukagun bakarra, eta zein godeu hil arte, bizi. Neskak zerbait gehituko zeniokete lista honi? Kompleto xamarra dela. Bai, hori, niretzat garrantzitsuena da, eta aurkizuna ez dela existitzen. Osea, existitzen da gaur, oin, eta hori aprobetsatu behar dugola. Eta bizitza egunero daukeula, bestea torrikoa, baino. Eta gurtungo zaituztegula eta kristona falla ingo deula bain, Bueno, bai, esan Gaitu nahiko nuke gozatxo bat, uste, bestaldetikan gauden pertsonek badakagula asko iraultzeko gai guzti hauetan, ez? Estereotipo guztiek ze gaizki pasarazten diguten, hori minbiziaren prozesuan identitatea galtzen degunean. Edo zezik eta eskaxa dakagun psikologikoki ondoan sufritzen ari laguntzeko. Edo hiltzen den pertsona batekin hitz egiteko bere heriotzaz edo dena delakoa. Uste dut, honen bitartez, gaixotasuna pairatzen duen jendeak, edo eta beste donork asko dakala ikasteko eta denek dakagula zer egin elkar laguntzeko. Ze gehiago esan, hitz zoragarriak. Amen. Ezta, amen, hori da. Hemen bukatze du bidai hau, baino inurrik jarraitzen du, plazerra handia izan da onaino iristia. Minbizi podcastan kapituloak oraingoz hemen amaitzen dira, baino inurritegian lana ez da bukatuko harik eta minbizia normalizatzia lortzen deun arte. Eta gure Odre Lorde Jainkosak zion bezala, nik, Olatz Merkaderrek, ez nuke sekula bidea hau aukeratuko, baino zoriontsu naiz orain eta hemen. Eskerrak eman nahi dizkiegu, gure inurri Ilargi, Marta, Elisabete, Aneri, gure inurrikide Julene, Miren eta Xurdinari kontroletan, Garate estudiotatik aurkezle Olatz Merkader, eta ez ahaztu, denok hilko geata zein godeu hil arte, bizi!